polita gero. Iraian berriz, elkar ikusten ditugu eta... Oso ondo, bisu handi bat. Beste bat, Ondo, pasa udaga. Gaua, udaberrikoak kilkerra kantuz ari ziren. Minez ilargi betea pagope baten babestu zen. Min, erditzeak min egin arren ilargiari. Zin, babesteko zin egin zion amalurrari. Besoetan zaude Amalur, zure eskuetan gaude. Bueno, ondo pasokorrak? Hori da, eta hurrengo ikasturtera arte. Muxu, agur! Isa, oporretara guaz? Benetan! Bukatu dugu? Zuek ere bai, ondo pasa! Ondo pasa, Agur! Laguno, ze oporretan? Gure oporretan jungo gara, ez, Josetxo? Bai, noski, baina ez pentsa bakarrik utziko zaituztegula. Txandaka, haitzibe, aurrenanik eta gerozu? Edo alrebez, aurrenanik eta gerozu. Igual, oporrak eta lana. Venga, laguno, ondo pasa, guk ere primeran pasako dut da. Opa! Egin arren ilargiari. Zin, babesteko zin egin zion amalurrari. Kaixo, zer modu zaudete? Ni Larrosa bat bezalakoa daukat bizitza. Polita, koloretsua, baina oraingo honetan Larrosaren arantza tokatu zait. Bai, 2 hilabete da mazkit bajan. Hemen ezker sorbaltan infekzio hartu nuen. Eta sendatzen nahi naiz, errehabilitazioa eginez, vitaminak hartzen eta zuen kariñoarekin. Laster elkarrekin egotea espero dut, ea irailerako den. Ikusten duzuen bezala, bigotari oporretara joan zait. Baina etorriko da laster, zuekin batera ere kantuta dantza egitera. Beno, ongi pasa zuek ere oporrak. Aio, museo zuentzat. Nahi diena bere buruaren lapurra. Min, erditzeak min egin arren mundu zarrari. Zin, babesteko zin dagiogun. Oporretara guaz! Hori da, lanari ez diogu beldurrik, ez da planari ere, eta orain, bakoitza bere aldera. Nora joango zaratzeritz? Kanpinera seguruna. Ni bezala! Bai. Ondo pasa lagunok! Mendian, hondartzan, itsasoan, Kristinan, herrian, putzuan, itzaletan, lagunekin, fantxearekin, gozo. amonarekin, Jose Pamilarekin.